Bueno, PNV eta PSeren gobernuak bere momentuan hartutako hainbat konpromesu ez ditu bete. Eta azaltzen duten jarrera kontuan izan da ez dituzte beteko. Hau dela eta, Udalberri Bilbaoen Komun Udal taldeak, hurrengo udalbatzara eramango ditugun proposamenak, gobernuari konpromesu horiek gogorarazteko helburua dute. Hasteko, biolentzia matxistaren aurkako protokolo jakin bat proposatu dugu. Gaitz sozial honi guztion artean aurre egin behar diogula gogoraraziz. Bestalde, Juan Maria Burtok eta Gotxone Zaldunbidek orain dela pare bat egun hiritarron parte hartzearen inguruan hitz egin digute. Bilboko hirian prozedura parte hartzaileak aurrera eramateko helburua dutela ziurtatuz. Zentzu honetan, udal aurrekontuak prozesu parte hartzaile baten bidez egiteko proposamena eramango dugu udalbatzara. Bilbotarrok denon artean gure dirua zertan inbertitzen den erabaki dezagun. Gobernuaren ahaztuen artean Bilboko auzoak daude. Hobeto esan da Bilboko auzo jakin batzuk. Hiriaren erdialdean ez daudenak edo turistek bizitatzen ez dituztenak. Horregatik, gure auzoak gobernuaren agenda politikoan kokatu daitezen 3 proposamen jakin aurkeztu ditugu. Auzo elkarteekin eta EH Bildu udal taldearekin batera. Iralako auzoa erdibanatzen duten obren amaiera data eta Zorrotzako Lalanda zonaldearen urbanizazioa exigitu diogu gobernuari. Modu berean, gobernuak Basurtoko auzotarrei bere momentuan proposatutako San Mameseko polikiroldegiaren obren hasiera data finkatzea eskatu diogu. Gobernuaren aldetik auzoenganako konpromesu finkoak nahi ditugu, data eta aurrekontu zehatzekin. Bestalde, pobrezia energetikoa ekiditeko, Iberdrolarekin hartutako akordioa beste enpresetara hedatzea proposatzen dugu. Izan ere, edonork izan behar du energiarako eskubidea enpresa hornitzailea zein den kontuan hartu barik. Azkenik, Mendebaldeko Saharari dagokionez, Bilboko udal gobernuak azaltzen duen jarreraren koherentzia eza eraman nahi dugu udalbatzara. Marokok herri honen aurka egiten duen giza eskubideen ukatzea salatzen duten komunikatuak sinatzea ezinbestekoa da, baina gobernuari gogorarazi nahi diogu Mendebaldeko Sahararen egoera latzaren arduradun izanik, Marokoko erreinuak antolatutako ekitaldietara joatea modu batean bere jarrerak apoiatzea izango litzatekela. Eskerrik asko, ez dakit galderarik edo badauden, alguna pregunta?